Duela gutxi jakin dugu Pabloren egoera oraindikan mantentzen dela, giltzapean mantenduko dutela otsailaren bukaera arte. Horrela gertatzen bada eta otsailaren bukaera arte ampliatzen balin bada benetan urtebete izango da Pablo González espetxeratuta dagoela Polonian bere lana egiteagatik. Urtebete isolamenduan sartuta, inkomunikatuta, familiarekin apenas hitz egiteko denborarik izan gabe, betarik izan gabe eta aukerarik ere ez. Egoera jasangaitza da, egoera bat bere eskubide guztiak urratuta, urratu egiten diren egoera bada, eta are larriagoa iruditzen zaigu, eta niri ere are larriagoa iruditzen zait, kazetaria naizenez, Pablo kazetaria delako. Eta adierazpen askatasunaren kontrako ekintza bada, zuzenian eta garbi. Pablo jasatzen ari dena, beraz, guzti horregatik, bat egin dute kanpaina honetan, Free Pablo, Pablo askatu, aurrera eramaten duen kanpaina honetan eta diru bilketa bat planteatzen duena eta bueno, zuei ere eskatzen dizuet bat egitea kanpaina honetan eta denon artean Pablori lagundu ahal izatea.